Kaixo lagunok, ongi etorri Playtu Clubeko 3. denboraldira. Kaixo, ongi etorri lehenengo guzti saiora. Momentu biristeko herrikaz ondeten, ezta? Ba, az dadile programa, sartu kareta! Programari hasiera emateko gure buruak aurkeztuko ditugu. Nire izena Beñat da. Eta ni berriz Ane naiz. Honez gero, programak dituen atalak buruz jakingo dituzu, ezta? Bai, musikaz blai, txisturriak, esketxa... Ez niz, oker zabiltza, aurtengo denboraldiak aldaketatxo bat dakar. Ez altzara konturatu kareta ikustean, eta zuek konturatu altzarete kareta ikustean? Ea ba, ikus dezagun berriro, kareta! Ados, orain bai, gure txistirren maitei agurra esango diogu gora batez eta ordez asmazan atala sortuko dugu. Hala da, Ane. Baina hori azalduko dugu geroxeago. Lehenik eta behin, musikaz blai atal klasikoa aurkeztuko dugu. Aurrera, musikaz blai! Kaixo! Ongi etorri euskal musikaren, musikarien eta musikazalen txokora. Ni Lide naiz. Kaixo, ni Julai naiz. Ekin diezaiogun denboraldi berriko lau abestiak aurkezteari. Ea gustuko dituzue! Bat, Nasker taldearen Elizondo abestia da lehenengo proposamena. Bigarren hautagaia Bulegore Zazpikale abestia da. Behar bada zu ere horretuko zara egun aietaz, bigarru parean emandako lehen musuaz, elkarrekin sortu genituen oroitzapenak, betirako izango dira. Hiru, Katibu taldearen Aur kapitaina. Izak soberan askatu txikotak belak aidien abante iparrera. Agur kapitaina. Hemen batute gauz gitarra zarrekin rombotiak eta oroimenak hiru trago zugaikin. Laugarren proposarena Olatz Salvador eta Beiztanen Zu hau dena. Bake horren aurka hemen, azten boteretzen zerbait badabil bidezka bat, ikusten da luaki honetatik. Atsegin dituzu entzundako kantak, ezagutzen hartzen dituzten. Neu guztiak Julen pozgarria da ataloni esker musika talde gazteak eta veteranoak ezagutzea. Bozkatu ezazue gustukoena eta aste bete barru jakingo dugu nor den irabazlea. Ea bat zein abesti entzuten dugu saride irteeretan. Ondoziari lagunok! Beste bat arte. Aio! Eskerrik asko, bikote. Musikaz blaiek ez du sekula gutxik egiten. Eta orain, asmazankien txanda iritsi da. Baina, nondik datorri zena Beñat? Neskei asmazan eta mutilei asmazak esaten diegu ikazari garenean. Baina guri, 5 axola diegu horregatik asmazank izena jarri dio. Primeran iruditzen zait Beñat. Orain, 4 asmakizun entzungo ditugu. Ea asmatzeko gai zarete. Prestan zaudete? Aurrera lagunok! Esadazu darle, zer dago uda hasieran eta negu bukaeran. Txaleko txuriz eta praka beltzen jantzia egiten ez duen itsasoko hegaztia. Egun etorri, eguna joan eta nik amaitu 7. Lehen, gu,
Sua ginen, eta orain ere bai, ez errearren. Wow, mundialak, baina nik ez ditut denak harrapatu. Normala da, nik ere behin baino gehiagotan entzun beharko nituzke ez pentsa. Dena den ikastolako sarreran idatzita utziko ditugu lagungarrizunak. Astebetera erantzuna jarriko ditugu. Badugu denbora beraz, astindu garena laguna. Eta orain, esketxaren txanda heldu da. Ea gaurkoan ze egoera ekartzen diguten gure lagunek. Sargadila esketxa! Nire familia urruneko herrialde batetik iritsi zen Euskal Herrira duela urte batzuk. Ezin duzu imaginatu zer suposatzen duen horrelako aldaketa batek. Espazio utzi bat hartu eta beste planeta batera joatearen parekoa da. Bapatean itxura desberdineko jendearekin ginen. Janzkera desberdina zuten. Bestelako janariaz elikatzen ziren. Eta hizkuntza bitxi batez komunikatzen ziren. Horrelaxe sentitu dira gure geletara etorri diren beste hainbat lagun ere. Desberdinak izango gara, baina ez dugu desberdin tratatzean nahi. Txikitan ez nintzen oso ona, baina orain gehietan abestia amaitzea lortzen dut. Zenbat eta gehiago praktikatu orduan eta hobeto ematen zaigu hasien. Dena ez doa da izango turineko entrenamenduak, ez da? Cuando decimos bat, bi eta hiru, te metes y esperas hasta que llega la cuerda y luego empiezas a saltar. Al principio es difícil, pero tranquila, que cuanto más practiques, antes aprendes. Alaze da, arrazoi zu, zenbat eta gehiago praktikatu orduan eta azkarrago ikasten dugu. Soka saltoekin bezala berdina pasatzen zego ama hizkuntza euskara ez dakagun hoi. Ez da makala izan gaurko esketxearen. Izango nuke gela guztietan ematen dela egoera hau. Denok dugu zer ikasia euskara denona eta denon zarela alegia. Eta horregatik, plaitu mingaina Eta guzti euskaraz, agur!